zergatik zailkatzen ditugun musika tresnak modu jakin batean. Epa, inoiz pentsatu duzue zergatik zailkatzen ditugun musika tresnak modu jakin batean? Gaur, duela mende bat baino gehiago dena, hankaz gora jarri zuen sistema burutsu bat ezagutuko dugu. Az gaitezen, seguruenik denok ikasi genuen eskolan zailkapen simple hau, biolina arizkoa, txirula haizezkoa, danborra perkusiozkoa. Erraza ezta? Beno, egia esan kontua ez da insimplea, sistemak baditu bere zuloak eta hemen hasten da benetako saltza. Pentsa, pianoa jo egiten da, beraz perkusiozkoa da, baina barruan hariak ditu. Eta akordeoia? Teklak ditu, baina haizerak sortzen du soinua. Ohiko zailkapenarekin ez goaz inora kasu horietan. Lasai, arazo honek badu konponbidea, eta aspalditik gainera. Gakoa ez da instrumentua nola jotzen dugun, baizik eta soinuaren benetako jatorria zein den. Eta hona hemen gure bi protagonistak, sax eta hornbostel. Gizon horiek ikuspegia aldatu zuten, ez zioten erreparatu instrumentuak nola jotzen ziren, baizik eta zerk egiten zuen benetan soinua. Ideia oso simplea zen, baina aldi berean erabat iraultzailea. Hau da gakoa, ahaztu eskuak, makilak edo putz egitea. Galdera bakarra eta simplea da, zer da dardarka ari dena. Arau bakar honek musika tresnen mundua modu logiko eta unibertsal batean antolatzeko aukera ematen digu. Arau berri honekin 5 familia nagusi sortzen dira. Ikus ditzagun banan-banan ea zer diren. Idiofonoak. Familia hau oso berezia da. Idiofonoek ez dute ez haririk, ez mintzik. Instrumentuaren materiala bera da soinua sortzen duena. Nolabait esateko, bere baitatik ateratzen zaio soinua. Pentsa adibidez txalapartan. Egurra kolpatzen duzunean, zer ari da dardarka? Egurra bera, osorik. Gauza bera gertatzen da triangeluarekin edo kanpaiekin. Gorputza bera da musika bihurtzen dena. Membranofonoak. Familia hau oso erraz identifikatzen da. Izenak berak pista guztiak ematen dizkigu, ezta? Membrana edo mintz bat da protagonista nagusia. Danbor bat jotzen dugunean, larru tenkatu murida dardararazten dena, eta horrek sortzen du soinu sakon eta ozen hori. Berdin dio eskuekin edo makilekin jo, dardara egiten duena mintza da. Kordofonoak. Familia hau seguruenik denoi ezagunena egingo zaigu. Gitarrak, biolinak, hariak dituzten tresna guztiak sartzen dira hemen. Gakoa, dardara egiten duen soka edo hari bat. Biolina adibide klasikoa da, arkuak soka igurtzen du, soka dardara egiten du eta hor dugu soinua. Hemen argi eta garbi ikusten da dardara egiten duena soka dela. Ondo, goazen berriro hasierako galderara. Pianoa, teklak ditu eta barruan mailutxo batzuek zerbait jotzen dute. Orduan, perkusiozkoa izan behar du. Logikoena hori litzateke pentsatzen jarrita, edo ez? Bada ez, eta hemen dago sistema honen magia, gure intuizioak engainatu egin gaitazkeela erakusten digu. Pianoa, teknikoki, harizko instrumentu bat da. Kordofonoa. Zergatia oso simplea da. Piano baten tekla bat sakatzean, barruan dagoen mailutxo batek soka bat kolpatzen du. Beraz, zer ari da vibratzer soinua sortzeko? Soka, ez tekla, ez mailua, soka. Ondorioz, zalantzarik gabe, kordofonoen familian sartzen da. Aerofonoak. Familia honetan dardara egiten duena ez da ezer solidoa. Hemen protagonista airea da. Gure arnasa edo haize mekanikoa da musika bihurtzen dena. Txirula, trompeta, adibide horiek oso argiak dira. Baina hemen ere badugu beste ezuze bat. Akordeoia edo trikitiza. Tresna horiek airea erabiltzen dute barruko metalezko migi txiki batzuk bibrarazteko. Beraz, bai, aerofonoak dira. Elektrofonoak. Jakina, sax eta hornbostelek ez zuten aurreikusiko etorkizunean zer etorriko zen. Hauen sistema 20. mendearen hasierakoa da. Orduan, ez zegoen sintetizadorik, ez musika sortzeko ordenagailurik.
Beharrezkoa izan zen beraz sailkapena pixka bat eguneratzea. Familia honen araua oso argia da. Instrumentua entxufatu behar duzu soinua ateratzeko, seguruenik elektrofonoa bat da. Dardara ez da fisikoa, elektronikoa baizik. Sintetizadoreak edo ordenagailuak, adibide garbiak dira. Baina gitarra elektrikoekin eztabaida interesgarri bat dago. Ariak ditu, beraz, kordofonoa da? Bai, baina elektrizitateari gabe ia ez da entzuten. Amplifikadoreak sortzen duen soinuagatik askoek talde honetan sortzen dute. Bi munduen artean dago, nolabait. Orain, musika tresnak ulertzeko tresna indartzu bat daukazue. Lente berri bat nolabait esateko. Instrumentuei beste modu logikogo batean begiratzeko. Beraz, labilbilduz, hemen ditugu 5 familiak. Simplea da, baina mundu goria horik edu. Eta hori da gaurko azalpenaren gakoa. Hemendik aurrera, instrumentu baten aurrean jarrita zaretenean, badakizue zein den galdera magikoa benetan ulertzeko. Espero dut interesgarria iruditu izana. Hurren arte!